Honetaren eta hemen jarraituko dugu gure historiaekin pizkanaka eta uste dut ja Sebastianek edo Seinek oparitu dugula sashimi egiteko errezeta jende asko dugu zuen eta bat vale, arraño algo. Hau pami mandau dugu. Posta.
Corre impotente, vale. Eta leak ume bat izateko esatzen badugu berriz ere zutorengoan negatu gara.
¿Cómo va a traer nada de mi búsqueda? Pure macchia di questo nuovo.
훨씬 나아. আস্তে আস্তে না wynieżam. Sila करने का
Joder. No, se me avanza. Correr la renuncia.
Bueltatu gara herrira. Jade gehiago.
Non è stesso.
아이, 기구다.
Orduan zer egingo dugu. Dugu hartu da.
Gauean bai, hori apur bat derlajatzeko. Ja lortzen dugun gaurkoan gogona zuzen arreba garaitzen.
pentsatu. Ai, no. Ez da asko baina zer baino beto bada. Bero lagundu, hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuela, eta horrengoan gehiago, hau.